Misteritza, ezinezko helmuga da niretzat, amets platonikoa. Neska guztien ametsetako mutila, gitarjolea, guapoa. Baina agian hori da arazoa, neska zinguratuta pasatzen duela eguna. Eta ni ez nau ez da ikusi ere egiten. Berarekin txoratuta nago, baina ez dakin nola aztu. Ez daukat aukerarik. Berezi, berezi bakarra da, espeziala, baina norbait hurbiltzean izutuko balitz bezala. Berak bere poemak besterik ez ditu maite, eta ez dit kasurik egiten. Egia esan, ez dakit nola maite minu nintzen berataz. Nire aurkakoa da, agian hori da berezi egiten duena.